Arte drama, arte eszenikoen plataformak ekoizten duen obra berriak ingatoz, Huts teatroak aur lehen emanaldia, Huts teatroa sortu zen pixka bat arte drama, arte eszenikoen plataformaren magalean, pixka bat proiektu personalagoak aurrera ateratzeko asmoarekin. Lehen emanaldia edo lehen obra eskaini genuena, lehengo antzerkiola imaginarioen ondoren, lehen obra eskaini genuena izan zen Publikoari gorroto, Xabier Mendigurenek idatzia, eta hau izango litzateke Huts teatroaren bigarren lana, etxekoak. Zerke nundik partitzen gara, aspalditik nahi nuen nik Jon Gerediaga idazlearekin antzerki pieza bat egin, antzerki obra bat egin, baina ez genuen aldarterik aurkitzen, ez genekigun zertaz hitz egin, edo ze gai ikutu, edo zek pixka bat pizten zuen gure barneak, ez da, eta bapatean, Jon Gerediagari nire bizipen pertsonal bat kontatu nion, niri gertatutakoa edo nik bizitako istorio bat kontatu nion, ni kanpotar batekin maitemindu nintzen, eta kanpotar hori esan estatu batukoa edo etzan Finlandiakoa. Kanpotar hori nire kasuan kubatarra zan, ez da? Eta kanpotar horrekin elkartzea, halako sailtasun bat bilakatu zen, halako administrazio eta paper kontu izugarri bat, nahiko beldurgarria bilakatzen dena, nahiko irrazionala bilakatzen dena, eta nahiko zaila bilakatzen dena, eta esan nion Joni hori nahi nuela kontatu, ez da? Horrekin abiatu ginen, historia kontatzera, eta historia kontatzen dugu, ez dakit, pixka bat, naizta gauza oso intimoa izan, kontatu nahi izan genuena edo nahi nuena, zerbait kontatu nahi dugunera bilakatu arte, ez da? Eta zentzu horretan hasten da lankidetza proiektua, beste hemen ere aldamenean ditudan aktoreekin. Kasu honetan, historiak kontatzen du Magi, Maika Etxekoparrek antzesten duen personaia, maite mintzen da Afrikar batekin, Mamadou deitzen dena, eta etxera bueltatzen da Afrikatik kontatzen bere etxekoei, bere familiari maitemindu egin dela. Bere familiakoak dira Cristian Etxaluz, amamaren personaia egiten duena, Javier Barandiaran, Anaia Tentela irudikatzen duena, Goio Anaia Tentela, eta nik interpretatzen dut Imanolen personaia, Anaia Osaba, Magiren Osaba Tentela, eta nire Anaia dena, eta ni ere Magiren Osaba Imanol. Eta hor bizi dira, etxe hortan bizi dira, eta hor hasten da pixka bat obraren mamia. Magik esaten duenean maitemindu egin dela, eta Imanolek esaten dio hori oso komplikatua dela. Afrikatik norbait ekartzea gaur egun oso komplikatua da, ze izugarrizko burokrazia eta oztopoak daude. Beraz, hor gauzatzen da konfliktoa edo gatazka, obraren gatazka, eta gero ja nahi nuena pixka bat irudikatu da administrazioak eta jartzen dituen mugaz aparte, baditugula baita ere guk gure muga propioak, ez da, edo gure tabuak edo gure prejuizioak kanpotar bat etxera ekartzearekin, ez da, kanpotar hori afrikarra da, ez da euskalduna, beltza da, eta horrek sortzen dituen prejuizioak eta herrian zer esango duten hori, ez da. Hor abiatzen da historia hau, batzutan tinte oso absurdoak dituena, oso irrazionalak, eta obran zehar bilakatzen da Mamaduren euren personaien erronka hori da Mamadou ekartzea Afrikatik, ez da? Eta publikoak hori da ikusiko duena bidai bat etxe hortan euren imaginazioan, euren barruan gertatzen dena, ez da?